Bueno, jarri da zuen beste gonbidatuan etxea, Iñaki! Hau suertean nerea, Noa jarri datenei? Bueno, Ze honak. hau neskapuska, ez da hainbesteko sorpresa izango, ez? Peruarri etorrita esaten, jo, honena Iñaki Berunenakin tokatzia izango zen da. Oazen bat urte dauzkazu? 28, 29. 28. Puf! Ze bizimodu, batea eta besteak gelditu abe. Zu garai batean alaxe biltzen Nire zinen? alaxe biltzen itzan. Dena baten pilatzen da gainera. Bai. Garai bakoitzak badu bere grazitxoa. Bai. Igual patxada pixko batekin ibiltzea ere politia da. Neri herri kirola bizia eman dit. Baina hostik ezin liteke bizi. Herri kirolak tamalez ez daude hain ondo balorauta beste kirol asko bezala, aparte ere minoritarioa delako. Bueno, haizea kirolean da fuerte edo, Bueno, fuerte edo lasai xau. Eskubalotioan ibilita aurretikan, Claro. xiskoina, no? Bai, Bai, nik belaunak dazkat bost aldiz operauta. Eta sorbaldare, bai. Neon, ilusioa galduta, azkenean eskualoia utzita. Eta etorri ditzean, beste harri jasotzaile bat dana, xabatola izola. uti jatorra. Bai, izan ziten, jo, Bakizu ze izango ikia jarri nio nik, bai. gladiadore, Eske gorputza bauke, gladiadorena dauka. Bauke, bai. Orduan xabatek etorri zitzaizun Mutil esatea. desentez eskala talden, Ja. eta ilusio ite ziola neskan bate, bai, animatzia, azkenean neskak apenas ikusi izan duialako herri kiroletan da, azkeneko belaunaldin gutxillo, ez? Eta behitu, irutze zait, kirol bat, bai da hola, galtzeko zorin, egon dana, eta nahi nola erronkak guztatu bintzan zaizkite, probatzea animatu nintzen, da hortikan aurrera gaur arte. Bere garaian apustuak zuen formula. Mutil bat basoan ari da lanean, beste baso batean, beraien lanak uzten dituzte, eta 2-3 hilabetez, berein inguruko jendeak diru bat jartzen dute prestatzeko, eta hortarara dedikatzen dira. Apustua jokatzen da, eta gero bakoitzak bere lanetara. Emakume pila bat da orain, crossfitan egurra emateguenak, eozein kiroletan bai behartzun pila badakenak, erronka goguakin, demostratzeko goguakin bai beraien buruai, eta bai presentzi badakela, ez? Eta horrek herri kiroletan den ikustet beste buelta bat eman dula. Nei kirolari ez baritz izango, ez dakit inorrek ezautuko nindun eztare. Noiz hasi zinen zu? A ber, Jesus, zehaskan, esan beharko nuke. Txiki-txikitatik, Nire haurtzaroa bizitu nun baserri giroa. Lana zen, fisikoa. Hori da. Indar hori edo erreztasun hori zuena mirestu edo inbiri pixko bat izaten zitzaion, ez? Eta atxona niri kontatzea mozgorria oso indartsua, tola. Da nik entzuten dituen historiaiek liuratuta, ez? Nire benetako pasioa harria zen. Euskal Herriak etorkizuna baldin badauka herri kirolak izango du. Adibidez, hemen izan zen herri. Saio Arreperak ere eman zuen irudi bat. Bai, oso irudi ona. Adibidez, orain txapelketa bat dago antolauta, dela crossfita eta herri kirolak nahaztuta. Nik uste gauza desente egiten ari direla. Eta telebista bat suertez badaukagu, jarraitzen duena, eta etxean dagoenak ere irudi polit asko ikusten ditu, eta irudi aldatu da guztiz, mesedetan noski, gaurkotu da. Olako gauzak eraikitzia, jendia animatzeko, ez? Erronka hori da, ez? Gaurko gizarte honetan toki bat izan dezan.